Muchas gracias, José Luis. Eskerrik asko, José Luis. Orain, bai, hasiera emango digu gaurko osoko hitzaldiei. Hasieran aurreratu dizuegun bezala, lehenengo Adela Cortinak egingo du. Adela Cortina filosofoa da, Valentziako Unibertsitateko katedradun emeritua, zientzia, moral eta politikoen errege akademiako kidea, Ednor Fundazioko zuzendaria, eta 2014an Jovellanos saiakeraren nazioarteko sariaren irabazlea. Ha publicado más de 50 libros. Teoriari buruz. Eta horietan guztietan borondate irmo bat erakutsi du. Etika bizitzan aplikatzea. Gaurko prestatu digun hitzaldiak etika eta teknologia izena du. Eman diezaiogun txalo bero bat Adela Cortinai. ¿Seguro? Sí. Bueno, arratsaldeon eta lehenik eta hemen eskerrek asko gonbidapenagatik. Hemen egoteko arratsalde hontan biltzar zoragarri honetan zeina auzi zientifikoak tratatzen ari zarete, nolako da zientzia, nola funtzionatzen duen zientziak, zein diren gizadiak egiten ari den ekarpen handiak betidanik orain ikusi den bezala. Benetan bikaina izan da ikustea hitzaldi hau, batez ere hiri zorragarri honetan Donostian benetan opari bada hemen egotea. Nik eskerrak eman nahi ditut, batez ere biltzar honetan zientziak hartu direlako kontuan, baina baita ere kontuan hartu direlako giza zientziak, humanitateak hori izango litzateke nire ekarpena, humanitateen ekarpena. Eta uste dut funtsezkoa dela, gaur egun ezpaitago arazo bakar bat bera ere, bai kosmosean, bai gizadian, ez bada de zientzia guztien artean konpondu beharrekoa. Ezin da zientzia bakar bat isolatua izan arazoa konponduko dituena. Behar dugu zientzia eta jakintza adar guztien laguntzan, iradeskide batek esaten zuen guztia pena da, baina errealitateak arazoak dituzte eta unibertsitateek saiak. Baina realitateak arazo badu konpontzen da eta esaten da, bueno, hau ez da zientzia saia, hau ez da, ez, aitzitik behar dugu, denon alegin bateratua. Beraz, garrantzitsua da zientziak eta humanitateak lotzea, eta ni horri buruz hitz egitera etorri. Nire esperientzia da zientziararekin lan egiten dudala, Unibertsitate Politeknikoko jendearekin eta beti asko ikasten dugu batzuk besteen gandik. Eta ondorio handietara iristen gara. Ni hortik hasi nintzen, Beinola, nire irakasle batek, bere bizikoak esan zidan. Filosofiaren definizioa zen, edo izan zitekela, filosofia dela berdin gelditzen zaren filosofia, uragabe edo gabe, eta hori ezin zen horrela izan. Filosofiak eskuak zikindu bartzituen, errealitatean jarri bartzuen, eta zientziekin batera lan egin bartzuela, gizadierian jolaz itzazkion arazo guztietan, beraz, eskertu egiten dut humanitateekin zer ikusia duen hitzaldi bat ematea, eta batez ere etikarekin zer ikusia duena. Eta horregatik, garrantzitsua da gogoratzea, bereizketa bat egiten baita zientzien eta humanitateen artean, ulertuz zientziak direla arrazionalak, ezagutza eskaintzen dutela, eta humanitateen alorra ematen du subjektiboa dela, ez duela ezagutzarik eskaintzen, baizik eta balioi buruz hitz egiten duela. Eta banaketa hori ezarri da, gertakarien eta balioen artean zientziak zerikusik ez balu bezala balioekin. Eta ematen du bakarrik zerikusia duela gertakariekin, baina hori faltsua da guztiz. Eta horregatik nik hitz egin nahi dut teoria bati buruz, ez da nirea, batik eta alemaniar pentsalari batzuena da. Hau da, ezagutzaren interesen teoria. Ez dago ezagutza bakar bat ere neutrala denik. Jakintza guztiak, zientzialariak, humanistak izan, denak interes batzuen mende daude. Eta zentzuk dira interesak? Hau da, zientzien kasuan interesa da, domeinuaren, naturaren nagusitasuna.
kanpoan eta barruan. Eta horretarako metodo bat erabili behar dugu, hemen metodoi buruz ari ganez hitz egiten, behar dugu metodo bat izan, beti egiaztapen metodoa izaten dena, falsazioa eta datuak egiaztatzeko metodoa. Zientziaren muga da esperientzia posiblearen muga. Beti egin daitezke espekulazioak pixka bat arago eta hau da niri asko interesatzen puntua. Imaginatu behar ditugu gauza handiak, baina azkenean zientziaren amaieran muga izan behar du esperientzia gaur egungoa eta posiblea. Egiaztatu, falsatu, datuak eman, gertakariak egiaztatu eta egiaztatu. Hola, diren, hori izango litzateke metodo zientifikoa. Interes hori, nagusitasunaren interesa, zinari gabe gizakiak ezin dugun gaixotasuna menderatu, heriotza atzeratu, eta aldaketa klimatikoa konpondu. Necesitamos ese tipo de... Behar dugu esperimentazio eta egiaztapen zientifikoa aurrera egiteko. Hori da interesa, baina bada beste interesa. Eta ez da bakarrik nagusitasun interesa. Hau da aurre esaten uzten diguna, berritzen uzten diguna. Otro saber con un interés razón. Badira beste interes arrazional batzuk. Hau da giza umatinetaten interesak arrazionaltasuna ere badira. Egon da beti uste bat arrazionaltasun bakarra zientifikoa zela. Eta etikaren arloan, politikaren arloan, eta bar... Lo subjetivo, el ámbito... Subjetibaren arloa izango litzateke. Hau da bakoitzak iritzia emateko duen aukera. Hori ez da egia. Arrazionaltasuna dago zientzian ezagutza zientifikoarekin, baina bada beste arrazionaltasun bat. Hau da, arrazionaltasuna elkarrenganako ulerkuntzan, interpretazioa egiteko orduan gizakien artean, eta interesa ku bat sortzeko. Eta hor gustatuko litzaidake bereiztea zientziaren kasuan, nola aipatzen diren ba, subjektuak eta objektuak daudela, zientzialari objektuekin lan egiten du, egiaztatzen du objektuen bitartez, baina... Ari garenean interes arrazionali buruz hitz egiten humanitatean auzia ez da subjektu eta objektuaren arteko harremana baizik eta auzia da subjektuak elkarrekin harremana dutenak eta ulertzeko ahalegina egiten dutenak, interpretatzeko ahalegina gu bat eraikin dutenak zeinetik bizitza zuzendu dezaketen eta baita ere zientzia. Gogora datorkit Oppenheimerri buruz egin den filma berrekin. Hau da, edozen ikerketa zientifiko interesgarria da denak dira, baina kontu handiz ibili behar dugu ikerketa batzuk ez daitezen izan azken batean hondamendia dakarrenak, ba, bomba bat izan diteke, edo horrelako auzia tentu handiz ibili behar da, zientziaren erabilerarekin, baina nork erabaki behar du zein den zientziaren erabilera, nire asko gustatuko litzaidake hemen ezarri alizatea, sola saldi baten honen artean, zientzialariak ezarri behar du, esan behar du, zer aplika daiteken, zer ezin den aplikatu. Edo gero eta gehiago zientzialariek kontutan hartu behar dute gizakiak hor daudela, gizarte zibila hor dagoela, eta gero eta gehiago ikerketa zientifikoan esaten da, ikertu behar da jendeari interesatzen zaiona, jendeari arazoa konpontzen dizkiona. Beraz, horregatik, irizi publiko bat ere sortu nahi da lerro batean joango denean eta ez bestean hain zuzen ere promozionatzeko benetan interesgarriak edo gizadiren interesgarriak diren ikerketak. Gu horretan gu denak batera elkar ulertzen hori da arrazionaltasun oso handia, ulermenaren arrazionaltasuna, hau da akordioetara iristea. Akordioetara iristea, zer egin zientziarekin, zer egin gure bizitzekin, zer egin gure gizadiarekin. Horregatik, zientzia mota horren bateratzea, mugak izan behar duen esperientzian eta arrazionaltasuna saiatzen dena gu bat sortzen, intersubjektibitate bat, harreman bat subjektuen artean, hau da, zientzia norabidetzen saiatzen direnak eta gure harreman guztiak norabidetzen dituztenak leku jakin batera. Norantz, hori oso garrantzitsua da. Eta gogotegin behar da filosofiatik eta jakintza guztietatik norantz joan nahi dugu. Eta komentatu ditudan egile aleman horiek, Habermas da besteen artean, esaten dute ezagutzaren interesen artean eta jakintza zientifikoen artean bat izango litzateke nagu domeinu interesa aurre ikuspenak egiteko, bestea ulermena
harreman, elkarrenganako harremanen interesa uzten digunak, uzten zer egin nahi dugun denon artean, eta badago interes oinarrizko bat, gainerako guztiak eramaten dituena, hau da, emantzipazioaren interesa. Hau da, gizarte emantzipatu bat sortzea. Gizarte bat, non gizakiak elkarri begiratuko dugun begietara, begirada jetxe gabe erreklamatzeko gure eskubidea. Hau da, interesa emantzipazioan, horrek jarri du mugimenduan, interes zientifikoa, interesa elkar ulertzeko, eta gizarte kosmopolita batera iristeko non denak barruan egongo garen, inor ez den arrot sentituko, inor ez den diskriminatua izango. Hiru interes horiek ezagutzen, giza jakintza norabidetuko lukete eta historian zehar sortu dute evoluzio bat aurrera bidea deitzen duguna. Aurrera bidea, bai, aurrera bidea deitzen dugu izadia, ezagutzak aurrera egin du, bai noski aurrera egin du. Baina ezagutzak aurrera egin du, kontuan izan dituelako hiru alderdi horiek funtsezkoak nire iritziz. Ezagutza zientifikoa, elkar ulertzea, akordioak iristea denon artean, eta baita ere gizarte emantzipatu bat sortu nahia, non denok begietara begiratuko dugun elkar. Hori izango litzateke egile hauen gakoa eta niretzat funtsezkoa. Gaur egun, zein da erronka handia edo erronka handiak etikari planteatzen zaizkionak hemen etikari buruz orduak eta orduak eman ditzake. Baina uste dut beharrezkoa dela puripurian dagoen gai batean kokatzea. Eta gaur egun gure garaian puripurian dagoen gaia, bueno, denok pentsatuko duzue, dela aldaketa klimatikoa, gerra, eta noski, gai horiek funtsezkoak dira. Baina bada gai bat nagusia, adimen artifizialaren etika. Etika eta teknozientziak. Adimen artifiziala da gure uneko gako handietako bat, teknozientzien mundua. Zientziak ez dira bakarrik zientziak, teknozientziak ere badira. Eta adimen artifiziala da gako nagusietako bat, potentzia bat gure garaian. Eta alde batetik izan daiteke onuragarria, eta beste alde batetik izan daiteke beti gertatzen den bezala guztiz arriskutsua. Oso laburitzen goizuet, eta zientzia humanidade arlo honetan. Marko horren barruan zer gertatuko litzateke adimen artifizialarekin gaur egun, ze uste dut funtsezko gogoeta gai badela. Adimen artifizialaren etika hitz egiten denean, argitapen ugari daude horren inguruan, lehen galdera hauxe da. Sistema inteligenteen etika alda, balio batzuk dituena zinetatik erabaki batzuk hartzen diren, ari gara ikusten gerota gehiago, deep learninga dugula, ikaskuntza sakona, ikaskuntza sortzailea, makinek ikasi egiten dute, eta gerota gehiago, eta ikasten dute gainera balioak txertatuz, makinek gainera etika bat dute, beren etika, da beraiek erabakiak hartzeko duten etika hori. Ez dakit gogoratzeko zareten, ze esperimentu egiten diren etengabe, auto-autonomoekin. Auto-autonomoak dilema batzuen aurrean aurkitzen dira, erabaki batzuk hartu behar dituzte, une jakin batean, erabaki behar dute ea, pertsona gazte bat, harrapatu edo adineko bat, edo gaixo bat, hau da, autoak erabaki behar du auto-autonomoa delako. Horrek, teknozientziek filosofoi asko gogorazten digut, epentsarazten digute, zer da auto-autonomo bat. Erabakiak hartzeko gai dena, nire politeknikoko adiskidek Valentzian esaten dute, baietz, autoak autonomoak direla, ez dira automatak, baizik eta erabakiak hartzeko gai direla bere kabuz, eta erabaki bere balioetatik. Experimentuak egin dira ikusteko ze balio, balore hautatzen dituzten autonomak eta ondoria beti gauza bera da. Interesgarriena, eta gain interesgarriena hau da, zein izango lirateke balio horiek, ze balioetatik erabakitzen dute autoek. Sistema dimendunek txertatuta dituzte balio batzuk. Erabakitzen dute balioetatik edo oraindik ere ez gara horraino iritsi. Nik uste dut ez garela oraindik horraino iritsi. Adimen artifizialaren etika oraindik ere da gizakiok erabiltzen duguna sistema dimendunekin tratatzeko.
beti ere gizakien zerbitzura egon daitezen eta benetan onuragarriak izan daitezen. Baina gai hau oso garrantzitsua da. Ze adimen artifizialarekiko beldurra nago. Ze adimen artifizialak inguruan kondaira asko ditu, legenda asko ditu, sensazioa ematen du izaki horiek kalte egingo digutela, menderatu egingo gaituztela, adi kontuz izaki adimendun ahaltsu baten esku egongo gara eta ondamena besterik ez ikute karreko. Kontuz ibili behar dugu esaten dugunarekin. Hau da, zer ari gara esaten? Sistema adimendunek dutela etika bat eta balio bat? Edo guk hartzen dugun balio etika da gure burua defenditzeko eta alik eta bakien erabiltzeko makina hauek? Nik parte hartze honetan nolabait gai batzuk ebaztearren hiru motatako adimen artifiziala aipatu nahi nuke. Kontuan hartu beharrekoa, jakiteko zein momentutan gauden eta nor dugu aurrean. Hiru motatako adimen artifizial daude. Goi adimena edo super adimena eta adimen orokorra, giza adimenaren oso antzekoa, balioduna arazo orokorrak ebazteko, eta adimen berezia edo partikularra, gai dena momentuko arazoa konpontzeko gizakiak baino. Indadimen artifizialak duelako, datu mordoa duelako, konputazio ahalmenik ikaragarria duelako gizakiok ezin duguna inondik inora ere izan. Eta zentzu horretan, ideia famatu hori momentu jakin batean esan zena, denok harrituta utzi gintuna, da nola da posible Kasparovek galtzea Deep Blueren aurrean Kasparov zenean egundoko jokalaria xakean. Nola galtzezakeen Kasparovek horrelako makina baten aurrean, adimena artifizial espezial baten aurrean? Ba, bere konputazio ahalmena asko zera handiagoa zelako, eta oso gai jakin batean. Baina hitz egin behar da hiru adimen artifizial motaz. Eta hori da gure gareko gai nagusietakoa. Lehenengoa da superadimena. Edo adimen zoragarri bikainak. Horri buruz hitz egiten dutenak dira batez ere transhumanistak eta posthumanistak. Transhumanismoa eta posthumanismoak predikamentu handia dute azken garaitan, harritapen mordoa egiten horren inguruan, kondaire batek gainera babesten ditu, eta gauzaik nagusien ezen gulitzateke, gizakiek sor ditzaketela, goi mailako adimen batzuk oso goikoak gizakiok duguna, baina asko zere handiagoak zergatik, adimena pasa liteke silize sustatu batera, eta zentzu horretan, beti ere gokezan gitezke zentzu horretan, hau da, atzera genezake eriotza. Zentzu horretan ere gaixotasunak guztiak sanatu ditzakegu, eta gaitasun intelektual asko zere handiagoa izan orain duguna baino. Hori da, egile batzuen promesa. Hainbat arazo plantatzen dituena. Lehenengoa da, ez dagoela akordiorik teknozientzialaren artean, posible izango denik inteligentzia dutera adimen horietara iristea. Eta metodo zientifikoan funtsezkoa da, oinarri zientifiko nahikoak ematean erakusteko zerbait posible dela. Zerbait posible dela, ez dut jadanik esaten, baina gutxienez, esperientzia posiblearen barruan. Ze bestela arrisku bat izan dezakegu, hainbat asmakizun saldu genitzakela, ikerketa saldu genitzakela, ba, dirua biltzeko besterik gabe. Eta zentzu horretan, dakizuen bezala, Silicon Valleyren ideologia zitze egin da, esaten dute inbertsore batzuk daude, inbertitzen ari direla gai hauetan, esaten delako, etorkizuna duen gaia dela. Kontu handiz, ibili behar da, etorkizunari begirako inbertsio horiekin, aukera bat izan daitekelako. Lehenbizi ikusi behar da, ea zientifikoki posible den. Hori izango litzateke lehen puntua super adimen horien inguruan. Bigarren puntua izango litzateke ea interesatzen zaigun bi motatako izakiak doden mundu batean bizitzea. Ze izango litzateke espezie berri bat sortzea. Ez giza espezia baizik eta
goi mailako espezie izaki batzuk sortzea interesatzen zaigu, goi mailako izaki batzuk egotea eta gizaki arruntak egotea dauden mundu bat egotea. Izan zitekeen ba jaun andre mundu bat eta bestea esklauena, posthumanistek esaten dute hori posible dela. Eta gainera eginkizun moral bat dela. Goi mailako adimen horiek sortzea hobeto ulertuko luketelako zer gertatzen zaigun, hobeto konponduko luketelako gutitugun arazoak eta etorkizun hobea izango genuke. Galdera garrantzitsua da. Eginkizun moral bada zentzu horretan lan egitea, nik etikatik hitz egiten dut. Eginkizun morala da edo ez. Eta nik ulertzen dut eta zoritxarrez ezin dugu elkarrezketa bat sortu hemen, baina munduan egoera hauek miseria eta gose emigrazio arazoa dagoen mundu honetan, hau da, horren beste diru inbertitzea super adimen horietan, uste dut printzipioz ez dela inbertsiorik onena, baina hori oso ez da baita garantzitsua da eta uste dut egin beharko litzatekela. Bigarren adimen mota, adimen orokorra da. Hau da, gizakien antzeko adimena. Poz hondi eman ziren ikustea gizakion adimena garrantzitsua dela, batetik gizakiok dugulako gorputz biologiko bat. Eta gorputz bat izatea funtsezkoa da. Funtsezkoa da ulertzeko. Eta zentzu komuna izatea. Eta silizio sustatu bat iburuz ezin beharko bagenu, ezingo genituzke erabakiak hartu ikuspegi etikotik, ikuspegi moraletik, sentipenak izateko, impresioak izateko, balioak bilatzeko, horretarako beharrezko da gorputza izatea, eta zentzu komuna, sena izatea. Batzuetan, Aristotelesen filosofia hitz egiterakoan, kide batek zentzu, bueno, filosofia hori zentzu komunarena da, hau da, hori ez da zer. Baina guztiz kontrakoa, garrantzitsuena gizakiontzat da, guk dugun, sena da, zentzu komuna da. En la posibilidad... Makinek ez daukate hori, ez baita daukate gorputzik, ez daukate aukerarik sentitzeko, balioak antzemateko, ez daukate zentzu komunik, ez daukate adimen orokorrik, horrek laguntzen baitu modu ezberdinetako arazoei erantzuten adimen horren ikuspegitik. Eta puntu horretan ari dira lanean, eta bertan zaudeten hori, badakizue oso serio lantzen ari dela adimen orokor bat, eta adimen interfizialaz dihardugunean horretaz ari gara. Kontua da, ea adimen horiek, inteligentzia horiek mundua behar bezala ulertzeko gai izango liateken, edota mundua behar bezala ulertzeko gorputz bat behar ote den. Gorputz bat behar da, eta zentzu komuna behar da, sena behar da. Baina posible balitze adimen berri horiek erabakiak hartu alizatea, sentitzeko gai izatea, ze balio txertatuko genizkieke? Ze kultura anitzeko unibertso batean gaude, eta balioak anitzak dira, eta zeintzuk txertatuko genizkieke adimen berri horiei? Ze teoria etikoetatik abiatuko ginateke balioiek txertatzerakoan, eta hemen dator galdera potoloa. Era horretako adimenak lortuko bagenitu, esan liteke pertsonak izango liratekela, pertsona autonomoak izango liratekela, duintasuna daukatela, eta ez besterik bat prezio bat, eskubideak izango lituzkete, horretaz eztabaidatzen ari dira adituak unionetan. Herritarrak izango lirateke, bozkatzeko eskubide izango lukete, hauteskunde batzuetan parte hartzeko gai izango lirateke? Bueno, gertatzen ari da, Japonian adibidez, leku ezberdinetan, non horrelako adimen artifizialek parte hartu duten hauteskundeetan, eta oso leku posizio ona hartu dute. Zergatik, ba, propaganda jakin bat egiten zelako, alegia, ez daukatelako balioesteko gaitasunik ez dira partzialak izango. Inpartzialak izango dira eta denon ongizatea bilatuko dute modu erabat objektiboan. Objektibotasuna izango da lan egiteko modua. Eta hori jendeari
izugarri gustatu zitzaion, pentsatzea politikariek modu objektibo batean lan egin zezaketela denon ongizatea bilatuz eta ez bakarrik beraiena edo beraien ingurukoena. Eta horregatik oso postu onak hartu zituzten Europako Parlamentuak pertsona elektroniak sortzeaz ere hitz egin du azken bola honetan. Ze badaude robotak, badaude sistema adimendunak, punta-puntakoak, behar bada pertsona moduan hartuko genituzkeenak eskubideak, ardurak, izango lituzkete. 2016an pertsona elektronikoen aukera hori sortu zirenean, edo aukera hori sortu zenean, zientziari batzuek esan zuten hori ezinezkoa zela, pertsona elektronik etzegoela, pertsona posible bakarra gizakia zela, gizakiak duintasuna daukalako, eta ez besterik gabe prezio jakin bat. Hor, arazo bat geratu zen, eta arazo hori oso serioa da. Ze teknozientzialari askok esan zuten, beraiek bai, badaukatela interesa, lortzeko horrelako izaki adimendunak, ez soilik adimena izango dutenak, baita sentimenduak, emozioak eta gai izango direnak, gizartean lan egiteko eta gizartearen alde lan egiteko, munduaren alde lan egiteko. Eta horregatik, bueno, eskubide guztiak izango lituzken, izakia izango liratekela, gizakiak bezala eriateke giza eskubideak izango, ez, obsesio hori daukagu, ez, esateko, bueno, denok giza eskubideak izan behar ditugula, ez, bueno, animaliek ez dute giza eskubiderik behar, bestelako eskubideak izango dira. Baina mundu hori zabalik dago, irekia dago, gero eta sistema dimendun gehiago egongo dira, emozioak izango dituztenak, sentimenduak izango dituztenak, eta horrean, zer gertatu kuretzeke, gure munduko kide izango liateke, bozkatzeko botu emateko aukera izango lukete? Esan beharra daukat, orain goz behintzat super adimen horiek ez dutela funtzionatzen, eta horrelako adimen orokorrak ere ez. Adimen artifizial bakarra martxan dagoena da adimen orokor bereziarena, berezituarena, arazo medikuei eragiten dituena, xakearekin lan egiten dutena, edo etorkizuna iragartzeko lan egiten dutena, eta bar, eta bar. Eta hor benetan funtzionamendu bikaina ematen ari dira adimen berezitu horiek guztiek. Ez genuke, ezingo genuke aurrera egin, informazio kopuru erraldoi bat jasoko ez bagenu, eta informazio hori sistema adimendun horiek ematen digute, ikuspegi medikotik, politikotik, eta ikuspegi guztietatik abiatuta ere informazio kopuru izugarrian ematen ari zaizkigu, eta ezingo ginake haiek gabe bizi. Eta era horretako adimen artifizialean gaude. Etikaz hitz egiten dugunean, adimendun artifizial berezituaz besterik ez gara ari. Eta hor neurri oso onak hartu dira, esango nuke garrantzitsua dira gainera neurri horiek, ze maila nazionalean bezala, baita nazioartean ere, horrelako jarraibide edo aholku etiko batzuk ematen ari dira, adimen berri horiek gidatzeko zuzentzeko eta bat egin dezaten etikarekin. Beti ere, adimen artifiziala zari garela. Eta zertan datza etika hori. Nik esango nuke, hor gakoa, Europar Batasunak eman zuela, hasiera-hasieratik esan zuenean, ezinbestekoa zela, adimen artifizialaren etika bat sortzea, fidagarria izan dadin, fidagarria izan behar du. Gizakiak ez gaitezen belturtu, pentsatuz, badatorrela horrelako adimen arraro bat eta kalte egingo diguna. Ez, guk filatu egin behar dugu, adimen hori gizakien zerbitzura jarriko direla. Eta zentzu horretan, lau printzipio bete beharko dituzte, bioetikaren printzipioak dira hauek, lehenbizia, beneficentzia, ez kalterik egitea, autonomia eta justizia.
Lau dira, beraz, printzipio nagusiak biotikaren kudeaketan. Eta adimen artifizial horretan eta horren etikaren inguruan, funtzionatzen duen horrek, ba, lau printzipio horiek ari dira hartzen kontuan. Eta horietako bakoitzak baditu jarraibide kopuru bat ere, ezinbestekoa direnak. Oso labur, sartuko naiz honetan, denbora gutxi daukagu eta, bizitzan bezala baita horrelako ekitaldietan ere, zein lirateke puntu nagusiak etika horretaz dihardugunean? Beneficentzia edo on egitearena, edo zein dela ere etika, gizaki jarduera, ontzat emango da, ba, gizaki on egiten dielako eta naturari on egiten dielako. Ez badago onurari ezin da abian jarri. Drogak, armak, hori guztia, hori ez da jarduera bat, ba, ontzat eman daitekeena ikuspegi etiko batetik. Jarduera batek, ekintza batek, beti on egin behar dio gizakiari eta bar. Medikuntza dela, zientzia dela, lehenbiziko zeregina, horien guztien lehenbiziko zeregina, da naturari eta gizakiari on egitea. Eta une honetan, era guztietako bermeak dauzkagu, GPT txata, oie guztiek onura batekar diezaiokete gizatereari ikuspegi etiko batetik lan egiten baldin badugu. Horregatik, azpimartzen dut hainbeste, guk daukagun gaitasun hori, ez gu bat sortzekoa, guk hartzeko erabakiak, eta ez beste batzuek arditzaten erabaki horiek. Beneficentzia edo on egitearena. Kalterik ez egitea litzateke bigarren printzipioa, eta hau gako nagusia da edozein etika aplikatutan. Zer esan nahi du horrek? Adimen artifizialaren etikaren arloan pribatutasuna babestea, datuen pribatutasuna babestea, ze hemen datu kopuru erraldoiak daude, eta hau pribatutasuna arriskuan jartzen da, eta baita datu hoien jabetasuna. Zuhurtzia printzipio ere bai, kontu handiz jokatu behar da. Ikuspegi teknozientifikotik hau benetan jarraitzen da. Moratorioak sortzen dira ikusten dugunen arrisku bat dagoela. Moratorioak egin behar dira, baina jakina moratorio guztiak ere ez dira onak eta da, bueno, oportunitatea ez da. Europar Batasunean esaten zen gu oso zur jokatzen ari gara kalterik ez eragiteko, inolako kalterik ez eragiteko, gizateriari zer gertatzen ari da Estatu Batuetan edo Txinan, ez daukate inolako eragozpenik aurrera jarraitzeko. Haiek lehenbizi jardun egiten dute, ekin egiten diote eta gero hasten dira hausnartzen zer gertatu zaigu. Europar Batasunak beti oso zur jokatu du, zuhurtzia printzipio aplikatu du, denbora askoan eta moratoriak egiten ditu eta esaten du, bueno, ba, adimen artifizial fidagarri bat sortu behar dugu, baina jakina aukera galdu dezakegu. Hain zuzen ere, zur jokatzeagatik. Eta hori teknologia guztietan gerta daiteke. Gure proposamenak izan beharko luke ekonomia soziala, nik ala ikusten dut behintzat. Datuen okerreko erabilera ekidin behar da baita ere, eta ekidin behar da, eta oso garrantzitsua da, irtenbide algoritmikoei bide ematea. Nik uste dut arrisku hori aurreikusi behar dela. Serio aurreikusi ere. Ze norbaitek irtenbide bat baldin badauka eta irtenbide horiek baldin badator adimen artifizialetik, ba, asko daude. Irtenbideak erantzunak hor daude alde juridikotik, medikotik eta bar eta bar. Irtenbide asko, erantzun asko daude eta gainera datu kopuru erraldoiak aztertuta eman dira irtenbide horiek. Hori aplikatuko dut eta ez daukat beste ez da egin beharrik, baina hori ez da horrela. Kasu horretan, imaginatu, ikasleen azterketak baloratzeko, ez da, bueno, ikaragarri izango litzateke, ba, pentsa are gehiago, erabaki mediko bat edo legal bat hartu behar denean. Beraz,
sistema adimenduek ematen baldin badituzte erantzunek zertarako nekatuko naiz ni, eh? Ze hori oso nekagarria da, pentsatzea oso da nekagarria, baina erantzunak ematen badizkidate zertarako jarraitu behar dut nik pentsatzen eta nekatzen. Horrek beldur ikaragarria ematen din diri. Ze gizakiaren ezaguarritako bada, ba, komodidadea, ez da, zerbait egin ematen digutenean, ba, hori erabiltzen dugu, eta kitxo. Eta hori arlo askotan gertatzen ari da, eta esango nuke immorala dela. Sistema adimendunek, bai, erantzun batzuk emango dituzte, irtenbide batzuk, bai, emango dituzte, baina ezin dituzte erabakiak hartu. Eta esango nuke, hortxe dagoela gakoa. Sistema adimendunak erantzun emango du, baina pertsonek hartu behar dituzte erabakiak. Ardura, erantzukizuna, pertsonena izango da. Horregatik pertsona elektroniko ez hitz egiten genuenean, ba, kontu handiz jokatu behar da. Ze, izaki horiek ezin dute ardura izan, ezin dute erantzukizuna izan. Ardura dagokio erabaki hartzen duena, eta hori da, gure ezaugarria, gizakion ezaugarria, erabakiak hartzen ditugu, eta erabaki hoien erantzule gara. Eta ezin gara, geratu, ba, ematen ari zaizkidan, edo eskaintzen ari zaizkidan, irtenbide horrekin. Amaitze aldera, badakit luzatzen naizela, baina badago puntu oso garrantzitsu bat, ez? Energia gehiegi erabiltzearena. Energia xahutzea. ChatGPT-rekin egiten ari dan, entrenamendu hori guztia, makinekin egiten ari dena. Horrek energiaren erabilera izugarria ematen du. Eta gero hemen plastiko botellatxoak sartzen ditugu horrelako edukiontzietan, eta esaten dugu plastikorik ez dara erabili behar, baina zer gertatzen ari da erabiltzen ari den energia kopuru erraldoi horrekin zertarako eta makinak entrenatzeko, prestatzeko. Gero jasangarritasuna hitz egiten dugu, naturari dagokionez, eta ODS hitz egiten dugu. Jasangarri, bai, jasangarri izan behar dugu, klima aldaketaren aurrean oso kontuz joan behar dugu, gure gizarteak bere baliabideak erabili behar ditu, baina etorkizuneko belaunaldiek ere izan behar dituzte, beraien baliabideak eta bitartekoak, baina sortzen ari genen energia hori guztia, hori ikusten dugu, ba, telefono mugikorretan, esango nuke energia izugarria xahutzen ari direla. Inok ez du hori auzitan jartzen, inok ez du horretaz hitz egiten. Eta esango nuke lehen mailako gai bat dela. Kontu handiz beraz urrats digitalarekin. Orain bai bukatzera noa. Beste bi printzipioak. Adimen berzituaren alderdi hau. Pertsonen autonomia printzipioa eta justizia printzipioa. Pertsonen autonomiaren printzipioari dagokionez zer esan. Ba, hasieratik Europar Batasunaren jarraibidetan esaten zen gakoa zela pertsonen autonomiaren mesederako lan egitea. Pertsonak autonomoak gara dira eta horrek esan nahi du erabaki har ditzakegula, baina ez hori bakarrik, gaitasuna daukatela erabaki horiek hartzeko kontuan izan da gainerako gizakiak eta gizaki guztion ongizatea. Eta hori esan nahi du autonomiak. Ez bakarrik nik nahi duena egin dezakedala, nire kabuz jokatu dezakedala. Ez kontuan izan behar ditu dela baita ere, beste guztien ongizatea. Eta legeak ez dira niretzat soilik balioko dutena, baizik eta gizateria osorako. Hori litzateke gizateriaren zako planteamendu kantianoa. Niretzako nahi ditut gauzak, baina baita gizateria osorako era. Beraz, pertsonaren autonomia erdigunean jarriko litzateke. Eta hortik zenbait elementu aterako lirateke. Ba, adibidez, esatea, norbaite jakin behar duela pertsona batekin edo makina batekin hizketan ari den, ezin da jendea engainatu esanez, bueno, pertsona batekin ari zarela eta azkenean makina bat dena, aspertuta gaude, norabait deitu eta makina batek erantzuteaz, ez da? Makina dela baldin badakizu gaitzerdi, baina uste baduzu pertsona batekin ari zarela, bueno, orduan engaino hutsa da, ez da?
iruzur utxa. Autonomiaren arlo horretan baitare, bueno, datuak azaltzeko gaitasuna izatea eta jakitea nondik nora datozen datu horiek. Erabaki bat hartzen dugunean, algoritmo bat erabiliz, orduan pertsona horrek eskubidea dauka jakiteko nola funtzionatu den algoritmoak eta nondik nora sortu diren datu horiek, algoritmo horiek, nondik etorri den. Kaja beltzak edo kaxa beltzak ezin dira eduki hor, ezin zaio norbaiti erantzunez, pazientzia berko duzuz, ez dakigu nondik datorren. Ez, algoritmoak nondik nora sortu diren jakiteko eskubidea daukagu. Azken printzipio bat ere bai, ezin bestekoa dena etika aplikatuetan. Justizia printzipioa zari naiz. Justizia printzipioak balio du, gizateriaren zat balio duen, arlo guztietan. Eta hor, etekin batzu gortatzen, sortzen ari dira, oso modu desberdina manatzen ari direnak. Ez herrialde ezberdinen artean, baizik eta herrialde bakoitzaren barruan desberdintasun haundiak gertatzen ari da, eta hori berez da injustua. Adibidez, lanpostuak galtzen dira, eta ez dugu zentzuz jokatu horri aurre hartzeko, ez da? Aldaketak patxadaz egin alizateko, beti ere pertsonan giza eskubideak edo eskubideak babestuz. Nik uste dut, printzipioi guztiak serio hartzen baldin baditugu, ba oso ondo hartuko dugula adimen artifiziala berezitua oraingoz, eta etorkizunean, bueno, ba ikusiko dugu superadimenak gaute dauden edo adimen orokor bat egon daiteken ikusiko dugu, baina oraingoz lan egin dezagun gure mundu honetatik. Amaitzeko esan nahi nuke kontuan izan behar dugula abenduaren 10ean 2023an aurten, beraz 75. urteurren ospatuko dela Nazio Batuen giza eskubideen aldarrikapena egin zenetik. Orduan, onura hauek guztiak txertatu beharko dira giza eskubideen zerrenda eta aldarrikapen horretan, ez? Beraz, nik hemen formulatu beharra daukat Kantek esandakoa, ez? Ohituren metafisikaz ari zenean, joka ezazu gizateria tratatu dezazun, bai zure pertsonan, baino baita beste guztien moduan. Ez bakarrik bitarteko bezala, baita helburu moduan. Gai izan behar dugu pertsonen balioaz gozatzeko, eta dena haien zerbitzuan jartzeko, politika, ekonomia, politika, zientzia, dena. Jendearen mesederako jartzeko duintasuna bai daukate, balio ia absolutua daukate. Naturaren mesederako ere lan egin behar dugu, zaurgarria baita, eta guk sostengatu behar baitugu daukan balioagatik eta pertsonen onuragatik. Mila esker.